Naiz irratian, bigarren kafea. Ea bat nola egiten dugun, hau. Arratsaldeon laguno, kongi etorri gure irratiko bideojoko ospetsuenera, bigarren Coffee Fighter gure pantailaren eskuinean, Goiuri Ezeizarandia Uzturreko Sumendia! Arratsaldeon. Eta pantailaren ezkerreko aldean daukagu Mai Gorostiaga Pozo Amarotzeko Lurrikara! Arratsaldeon ekipo! Leia izugarriak izango ditugu gaurko partidan, dardarkanago hasi aurretik. Bas gaitezen lehenengo borrokaldiarekin, zeintzuk dira parteideak, Mai? Bi diseinatzaile puska ditugu asteko. Mando gorriarekin Balenciaga eta mando urdinarekin Christian Dior. Bai, gaurko egunez jaio zirelako bi modaren ikur handi hauek. 1885ean Cristobal Balenciaga getariarra, jostuna eta moda diseinatzailea mundu osoan ospetsua jaio zen. Balenciaga moda etxearen sortzailea, maixuen artean maixu, goi joskintzaren artearen sortzailetzat jotzen dute askok, eta ondorengo diseinatzaileengan sekulako eragina izan du. Eta 1905 urtarrilaren 21ean Christian Dior jaio zen diseinatzaile frantziarra, azken mendeko luxuzko moda etxe garrantzitsuenaren sortzaile. Antzekotasun asko dituzte, eta biek aurkeztu zuten euren lehenengo kolekzioa 42 urte zituztenean, haze kasualitatea. Indartxo hasi dugu ba, o musika pixka bat beharko dugu lasaitzeko ideiaren bat, norbaitek? Bai, beste borrokaldia aparta. Billy Ocean versus Lola Flores! Ai, ama! Wow! Billy Ocean, Leslie Sebastian Charles, edo ezagunagoa den Billy Ocean. Trinidad eta Tobagon jaio zen 1950. Hei, oso ezaguna da abesti hau. The Jewel of the Nilo pelikularako egindakoa. Yuhu! I'm attached. Eta zer esan Lola Floresi buruz, 1923an gaurko egunez Lola Flores jaio zen, bai, kopla abeslari, dantzari eta aktore espainiarra, La Faraona ez izenez ere, ezaguna. Ay, peina, peinita, peina, peina, pena de mi corazón. Ba ez digu penarik ematen urrengo bigarren Coffee Fighter lehiak, izan ere, irabazle argi bat daukagu. Egia, iskin batean, Plácido Domingo. Eta beste puntan, Gina Davis. 1951ean Plácido Domingo jaio zen, baina ez dugu ezer aipatu nahi bere ibilbideari buruz. Orain dela 3 urte, bere aurka sexu jazarpen salaketa aurkeztu baitzuten 9 emakumek. Baina gaurko egunez, Gina Davis aktorea jaio zen 1958an. Gina Davis Oscar eta Horrezko Globua sariak irabazi dituen aktore, ekoizle, idazle eta aktivista estatu batuarra da. Estatu erresuma batuko barkatu Empire aldizkariak garai guztietako 100 zine izarren 61 zenbakitzat katalogatu zuen. Eta Mensa elkarteko kidea da. Mensa inteligentzia koziente altua daukaten pertsonentzako erakunde bada. Onartze baldintza bakarra adimen froga batean biztanleriaren gorenaren 2% dagoen puntuazioa lortzea da. Wow. Hei, baimena ematen badiazue, komikoen borrokaldi ikaragarria aurkeztu nahi dizuet. Beldurra ematen didazu, Mai. Komiko handienak galtzontzio marroiarekin Benny Hill eta galtzontziorik gabe Terry Jones.
Benny Hill gaurko egunez jaio zen 1924an. Southamptonen eta beste aldetik 2 urte pasa dira Terry Jones, Monty Pythonekoa zendu zenetik. Terry Jones galesko humorista, idazle eta zinema zuzendaria izan zen Monty Python taldeko kidea izateagatik ezaguna. Nork ez du gogoratzen ereserki zoragarri hau? Eta orain serio jarri behar dugu bigarren Coffee Fighten urrengo borrokaldia aurkezteko makroabeltegi borrokaldia George Orwell eta Vladimir Ilich Ulyanov Lenin. 1950ean hil zen George Orwell gaurko egunez. Indian jaiotako britainiar idazlea eta kazetaria izan zen. Kronista, literatura kritikari eta nobelista izateaz gain, Orwell 20. mendeko 30 eta 40ko hamarkadetako ingelesezko saiogile nabarmenetako ere bada. Hala ere, totalitarismoaren aurkako bere 2 eleberrigatik da ezaguna batez ere. Biak, 2. Mundu Gerraren ondoren argitaratuak Abereen etxaldea, inglesez Animal Farm, eta 1984, inglesez 1984. Askok diote Aberen etxaldea laneko Old Mayor pertsonaia Lenin bera dela. Mila 1924an hil zen Vladimir Ilich Ulyanov Lenin, errusiar iraultzailea, boltxebike alderdiaren burua, Sovietar Batasunaren lehen idazkari nagusia eta leninismo ideologiaren sortzailea, noski. Partida ederra daukagu gaur bigarren Coffee Fighten, baina jakin dezakegu zein izango den konbate nagusia? Borrokaldi nagusiak badauka irabazlea lehiatu baino lehen. Bai? Eta hori? Bukatzeko alde batetik Coca-Cola eta beste aldetik besarkadak dauzkagulako. Coca-Colaren formula sekretua gaurko egunez patentatu zuten 1883an. Bale, ez esan gehiago, eta gaur besarkadaren nazioarteko eguna da. Eta badakizuen nork irabazi duen lehia? Besarkadak! Kristalesko besarkadak biltzen diren egunak badatoz, egun berriak badatoz, egun arrotzak badatoz. Coca-Cola zaleek diote Coca-Colarik onenak kristalezko botian datorrela, baina Asier Serranok erakutsi zigun besarkadarik onenak ere kristalezkoak izan zitezkela. Heldu zaitez nire eskura. Beno, bikote, zer iruditzen zaizue joysticak gordetzen baditugu eta gaurko benetako borrokalariak aurkezten baditugu. Primeran, hasteko ostiralero bezala gonbidatu poliedrikoa, pedagogo, antropologo eta ipuin kontalaria, Mireia Delgado Esposito. Munduan kazgora jarriko duen bidaiari bat ere badator. Australiara joango gara Angel Cuerdorekin. Telefonoz gramofonoaz hariko gara, Estitxu Pinatxorekin aurreko larumaten abiatu zuen eta bigarren saio izango da. Eta ez dira faltako gure tribuko borrokalari handienak, Kontxita Beitia eta Mari Miugalde. Adi egon eta sakatu start botoia. Kontxolatu zure kontxola. Piztu zure pizkundea. Partida berri bat, aste erdau. Arratsaldeon Irrati Game zurtarriak 21 ditu gaur eta ostirala da. Ongetorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok rinaren ezkerraldean eta edozein lasterketetako bigarren motoan Mai Rosetti Gorostiaga aurrera! Arratxaldeo bigarren kafezaleok, hemen dinabil alpetatik jaisten eta zoriondu nahi dut bereziki Felipe Jañez txirrindulari arabarra, zorionak Felipe! Eta rinaren eskuinaldean Alpeetan eta Pirineotan mendiak igo beharrik ez dituenaz, gaur mendien gainean etorri zaigu hola fin-finak diren takoiekin
bide ederra osatuta eta norbaiti burua ireki daitzeko moduan. Ez dakit Street Fighterreko legeetan horrekin borrokatzea legezkoa den, ze edozein burua irikitzeko aukerare badu Goiuri Ezeiza. Arandiak, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Ilurbide. Gaur, bigarren kafeak 321 ditu, urtarriak 21, arratsaldeak 4 eta 10, eta hemen 3 garazuekin, baina laister 4 izango gara, eta gero 5, eta gero 6, eta geratu gurekin urrengo 2 orduetan hementxe Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafea. But I won't do that. No, I won't do that. Lauak eta 11 zuzenean, Naiz Irratian, esan da bezala bigarren kafean, eta guk maite duten tarteari heldu behar diegu bixi-bixi, gauz asko ditugulako gaur kontatzeko, eta denak ere gozatzeko moduan izan nahi dugulako, Mai, zein da zure maite duta? Bai, justo eskatu eta beste hau naita, Midlove, bueno, utzi digu, zendu da Midlove handia, edo, bueno, rockero handinetako bat, askorentzako. Eta nire maite duten aipatu behar dut, beste rockero handi bat, ez da rock'n'rollagatik, baizik ez da beste pasioagatik, espeleologiagatik. Eren egun hil zan nire lagun Mina eta Tolosar asko ezaguna, Gipuzkoan zehar espeleologia munduan oso ezaguna, Iñaki Alonso Indio. Oso gazte, oso gogorra, txiki-txikitatik lagunak, bueno, asko lagundu digu azken urteetan, amalulur ikuski, bueno, lana idazteko, ikerketa prozesuan, bere pasioa beti itzaletik lan egiten, eta beti ez dakit oso eskuzabala, asko aportatzen bai fotografian, espeleologian, mitologian, oso aditua, atzetik izen horiek ez dira agertzen inoiz titularretan, baino denok dakigula hortxe daudela. Berak esaten zuen bere semalabei eta txikiei eroiek ez daukate kaparik, ez dituztelako behar, ez, eroiak gu garela, hartzen badugu jarrera zuzenena. Beraz baiek, eroiek ez daukate kaparik, eta Indio, jarraitu iluntasunetik guri argia ematen, maite zaitut. Some days I pray for silence, and some days I pray for soul. Some days I just pray to the God of sex and drums and rock and roll. And maybe I'm lonely, and for a while I've had to be. Hemendik besarkada bat, familiari eta Mai zuri ere bai, animo. As long as the wheels are turning, as long as the stars are burning. Nire maite duta, pixka bat, harinagoa da, beste lagun bati, baina askoz historia goxoa kontatuta, gaur lagun baten urte betetzea zen, da, eta idatzi digu, aizuet, kroketa baterako denbora daukazue, eta gure erantzuna izan da, noski beti daukagu kroketa baterako denbora. Beraz, etorri da irratira, jaso gaitu, eraman gaitu horrendora, eta kroketa jandegu, zoriondu dugu, eta, bueno, hemendik zorionak, hane Elizegi pixkate xartzen hasia zara, baina, bueno, lasai, oraindik urte batzu geratzen zaizkizu gazte izateko. So long, I would do anything for love. Oh, I would do anything for... Eta zure maite dutago, Juri? Bueno, Maik argia, iluntasuna eta argia aipatu ditut, eta nik argia aipatu nahi dut. Ze irakurri dut, ikerketa batek dioela, gehiago pixatzen dugula argiak ematen digunean. Argien, nik kontzeptu zientifikoak ez ditut kontrolatzen, baina badago hor partikulen gauza bat, eta bueno, argiak, iguzkiak ematen digunean, gehiago pixatzen dugu. Orduan, hori irakurtzen nahizu naiz, eta pentsatuet, gaurtik aurrera, norbaitek esaten badit, eske kilo batzuk soberan ditut, edo potolonago, Jarritzaletan. Ez, askoz politiagoa. Bale. Norbaitek, berriz hasiko naiz, Inigo. Barkatu, Norbaitek esaten badi, eske asko pixatzen dut, ze jendeak, esaten du hori, bueno, lodifobia pixka bat badaukagu gure gizartean, eta esaten badi norbaitek, eske asko pixatzen dut, esango diot, ez, hori da argi asko daukazula. Polita dela. Oso polita. Argi dago. Nunca he podido entenderlo porque yo no
los pájaros una vez en diciembre. Vuelven cada vez que yo pongo una mano en tu vientre. Eta Izarok gaur aurkeztu du Ventanas Cerradas kantu berria. Bideoklip eta guzti ikusten ari gara streamingez jarraitzen gaituzuen behintzat. Eta hemen kolaborazioa dator. Pedro Pastorekin, orain txentzuko dugu Pedroren ahotsa, eta Igartu Beiti Basarri Museoan grabatu dute. Eta jendeak esan didenez, sekulako meritoa dauka Izarok. Ze bideokliparen momentu batean eskaira batzuk jaisten ditu, eta oso zaila omen da eskaira horietatik igota jaistea, beraz, horregatik, ja, merezi du. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Vuelven cada vez que yo pongo una mano en tu vientre. Siento que vuelven a través del olvido de los días. Siento que vuelven a través de la fusión de las horas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. Con las ventanas cerradas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Vas sobre mi cama. Vas sobre mi cama. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. Con las ventanas cerradas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Vas sobre mi cama. Vas sobre mi cama. Hey. Ba, doinu eder eta bideo eder honekin, kantutzarra eta bideo benetan polita. Ez dakit pixua aldatu zaien, baino argi asko du bideoak. Gure gaurko lehenengo gonbidatu ere, aurkeztu behar dizuegu oso gainetik. Arratsaldeon esango diogu, maite dute askatuko diogu, eta gero aurkeztuko dizuegu gehiago. Miria Delgado, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zein da zure maite duta? Ba, dudan egonaz biren artean eta gonbidatuan. Bi aukera ditzakezu. Bai. Bai. Vale, ba, maite ditut lagunak, hori izan lehena etorri jatena burura, baina gero nahi neban esan ere maite ditu dela hitzak. Eta gero pentsatu dut bize batera be oso kombinazio, bueno, ona egiten dutela, eta orduan lagunak eta hitzak eta lagunak esango dut. Ba, oso aukera ona iruditzen zait. Ba, ni guztia azteko moduan gaudela gaurko saioa. Nexius. Ze pasatzen da? Badatorrela gure sekzioa Nexius. Badakizue, Nexius gezurrutxa da, baina horrek ez du esan nahi horratzean ez dagoenik egirik. Ba, hoxe, okerketa lanean ibili naiz eta iker ez banago. Nexius. Hauxe da titularra. Netflix bere pelikula montatzen ari da. Bai? Netflix bere pelikula montatzen ari da. Eta pelikula hori jaisteko aukera badago, ia da Netflixen. Gezurra dirudi ez? Baina jaitsi dezakezu pelikula hori, montatzen ari da bere buruarekin Netflix. Beida. Netflixi buruzko bi albiste irakurri ditzakegu gaur aldizkarietan. Eta biak egia, edo biak gezurra. Bi albiste antagonikoak Netflixi buruz. Bat, pena emateko albistea, eta bestea, penagarria. Lehenengo albistea, Netflixek 120 galdu du burtsan. Pena. Eta bigarrena, azken urtean Netflixek 185 gehiago fakturatu du. Wow. Penagarri. Eta biak egia edo biak gezurra. Beraz, adigon, Netflix bere pelikula montatzen ari da. Eta pelikula hori jaisteko aukera badago ja Netflixen. Beraz, mesedez, Netflix ez kontatu pelikulik. Eta egia, ala gezurra. Begien artean sudurra. Mai, badakizu nola izena duen Netflixi buruzko Nexiusak? Netflix.
ez zaitu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala, bizkarradakan. Beti zaude ondoko kalakan, kalakan. Beti ondoko kalakan, kalakan. Con taca, tiu. Kontakizuna kontatzen. Con taca, tiu. Konta. Ez bakizunak ez batzen zen. Con taca, tiu. Konta. Beti gezurrak izate. Jatzitu inor sinisten. Beti gezurrak izate. Jatzitu inor sinisten. Beti ondoko kalakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala, bizkarradakan. Beti zaude ondoko kalakan. Arratsaleko 4:21 zuzenean Naiz Irratian bigarren kafean, bai, orain abiatzeko moduan ere bagara zu guztiak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea. Izar kantu berri orkestu du eta atzo jakin genuen Olatz Salvadorrek urte betetzen zuela bere haual diskoarekin. Ui, umea handitzen ari da. Bai, eta orduan pentsatut kantu ederra zela hau gure gaurko gonbidatu orkesteko. Mamuak izarata itzakaragi Torizilo orlorden batia hildoran. Ba, Mai, ni ere okerketa lanak egiten aritu naiz. Bai, eta okerketek diote emakumeek gizonek baino gehiago irakurtzen dugula. Eta arrakala areagotzen ari dela. Aisialdiarekin erlazionatuta omen dago. Bakoitzak etxean eta kalean emandako orduekin. Baina nik uste dut ezetze. Ez dela hori arrazoia. Galdutako denbora berreskuratzen ari gara, besterik ez. Gure amonek, eta hauen amek, irakurri ezin izan zituzten hitz guztiak irentsi behar ditugu. Beraiengatik. Eurek ezin izan zuten, eta guk bai. Beraz, irakurtzea omenaldi eder bada. Pentsa hori zenbat hitz eta istorio diren, hainbeste dago irakurtzeko. Emakumeek oroar gizonek baino askoz beranduago ikasi zuten irakurtzen. Alfabetatzeari eta analfabetismoari buruzko azterlan ugarik erakusten duten bezala. Pentsamolde tradizionalak gizonezkoen heziketa emakumeanaren aurretik jartzen zuelako. Eta guretzak emaztearen eta amaren papera lehenesten zelako. Argi dago beraz, emakumeok historikoki abantaiari gabe hasi dugula lasterketa hau. Atzera begira jarrita gainera, irakurtzen ikasi zuten emakumeek beraiei zuzendutako literatura irakurtzen zuten. Emakumeentzako literatura. Askotan gizonezkoek idatzea, emakumeak sumisio maila batean mantentzeko. Asko aldatu dira gauzak ordutik, eta orain denetarik irakurtzen dugu. Horregatik diote, irakurtzen duten emakumeak arriskutsuak direla. Ba hori ala balin bada, kontuz! Irakurtzeaz gain, irakurtzen duena besteekin elkarbanatzea gustatzen baitzaio gure hurrengo gonbidatuari. Esaldi batekin aurkeztuko dizuegu. Entzun. Bazen behin pedagogo ekilibrista bat. Ekilibrista izan behar baita liburuz osatutako mendilorreoetan oreka mantetzeko. Letren arietatik jolasten ibiltzen da. Maitasunaren materialak sortutako galderak erakurtzen saiatzen da.
eta itxaspeko bihotzetan altxorrak topatzen ditu. Bai, historia hau horrela hasten da. Bazen behin pedagogo ekilibrista bat, baina bukaera bera kontatuko digu. Ongi etorri bigarren kafera, Mireia Delgado, pedagogo, antropologo eta ipuin kontalaria. Jo, eskerrik asko. Hemen galdera serioak Maik egingo ditu. Baize. Bai, Eskerrik asko. osatu duzun sarrera eta gero, orain Mairi pasadi duzu galderak egiteko ardura eta Baino nik denak galdera dardarka, daukat, Baino hasi naiteke ni uzten diazue. Nola ez. Jarko. Txoritxo batek esan digu, Bota. atxondoko liburutegian sortu dezutela zerbait deitzen dena irakurketarako artefaktua. Bai. Jakin dezakegu zer den irakurketarako artefaktua? Bai, bueno, alegindu naiteke, baina egia da bizi behar dela benetan jakiteko, Ai, Hori be bale. egia da. Baina, bai, irakurle klube desberdinetan, kasualki hori irakurketarako artefaktu esan 12 urte bueltan dabizen gazteekin batzen nazilean behin, han, eta, bueno, irakurtea gustatzen zaie. Eta orduen, irakurketaren bueltan gertatzen diren gauzak pilatzen joan gara, osea, altxor bat balitz bezala, eta orduen, irakurtzen ez duenari, artefaktu hori eman eskero, eta persona hori horretarako zabalik egon eskero, gerta daiteke irakurtzeko gogoa izatea. Zegona. Olako gauza bat. Oh. Interesgarri. Bai. Bai, nik ez dakit, jakimina dakat. Jakinaiet ez dakit. Antropologoa, ipuin kontalari, antropologiatik bukatzen gara ipuinetatik esorten zaigu beste zea hori, bakoitza bere bidetik dator, nolatan? Dana oso batera gertatzen dala esango nuke, egia esan da. Agian denbora guztian daude hitzak eta harremanak horrez, zutabean, eta gero hori modu desberdinetara konfiguratu da. Eta, bueno, antropologian azkenean ere harremanak, portaerak, gizartea, ez? Eta pedagogian baita ere, azkenean pedagogia, nik beti esaten dut, pedagogia harremanen artea dela. Eta hor mobitzen dakien adala benetan izan behar den moduko pedagogo bat, ez? Edo bide horretan dagoena. Eta gero, ipuinak azkenean, ez dakit, irakasle hon bat, ipuin kontalari hon bat, litzeke ere, ez? Edo, bueno, ez dakit, hor, nunbait, ariak topatzen dizkiot nik zutabe hoiei, eta batzutan galdetzen didatenean, da zer egiten dozu, eta zateot, hau dator galdera zaila, eta azte, ez? Baina gero, nik neuk zentzu totala ikusten diote asuntoari. Hemen askotan hitz egin dugu, batzutan hitz egin dugu, justu aipatu duzu goiure emakumeen analfabetismo hori, ez? Urtek eta urtek irakurri gabe, baino ahoko transmisioa segurazki zutabe handiena edo pilare handiena esan dezakegu. Eta batzutan esaten dugu egun asko irakurtzen degula, baino agian garela oralfabetuak edo zeren ez dugu mantentzen edo ez dugu transmititzen jasotzen degula ahokua. Bai, ez dakit, gero bestalde baita ere indarrandia daukan kontua da, ez? Aho heltzen dan hori, ez? Norbaitek zerbait kontatzen dizunean edo zuk norbaiti kontatzen diozunean eta gelditzen zaionean, eta handik denbora batera gaidanean esateko kontatu zenidan bezala ura, ez? Eta hor gelditu zen hori. Orduan, badu ere poso bat edo ere usten duen kontua da. Gero ere egia da, idaztearen inguruen batzutan ere esaten dut, idatzi behar da. Idatzi behar da, zergatik ez, ez? Batzutan ez, ere idatzita usteari beldurra diogula ere esango nuke. Eta, horregatik irakurtzen duten emakumeak arriskutsuak omen dira, baina idazten dutenak ere, Baita. Askotan iten dira tailerrak irakurketa bultzatzeko, edo ez? Zuk uste duzu badaudela liburuak ipuin kontaketa bultzatzen dituztela, edo? Berriro? Askotan hori ez, ipuin kontaketak edo tailerrak irakurketa bultzatzeko. Eta liburuetan uste duzuela existitzen dela, kontuketaren aldeko apostu hori, edo? Esango nuke, berez,
jarrera bat edo izan daitekela, ez, esperientzia konkretu bat. Agian ez da liburuen, ez dakit, liburuak irakurtzerakoan, esango nuke batzutan berez datorrela hori kontatzeko beharra. Eta hau pasatzen dela, ez, irakurri dute hau, eta liburu honetan ez dakiz zer kontatzen du, eta zurekin gogoratu naiz, edo zure antza du pertsonai horrek, ez? Eta orduan, ez dakit, hor nunbait badago, ez dakit, kontatzeko beharra. Batzutan gertatzen dena da, ez dakitela gauden entzuteko. Eta orduan batzutan galtzen dira ere hitzak, agian, harin goazelako edo zaudelako benetan kontatzen ari direna entzuteko prest, ez? Eta orduan kontaketarako momentuak ere galdu egiten direla, baina ez da ez direlako desio edo behar, ez? Gero gertatzen direnean maite ditugu eta disfrutatu egiten ditugu, ez bakarrik saioetan edo, ez dakit, etxeko sukaldean, ascensorean, esango nuke. Batzutan gauza oso interesgarriak kontatzen direla. Nik duela gutxi samarro, baina ez da, hain gutxi duela hilabete batzuk, nire gurasoen etxetik, beste etxe batera joan naiz, ni bakarrik, superpozik, baina ezokatigo gaiurik, eta oso gutxitan topatzen naiz nire bizilagunekin, eta faltan botatzen du, ez ditut ezagutzen. Nik enuke horren kontrako tesia egin naiz, egia da, bizilagunak ezagutzea, konversazio interesgarriak sortzen badira sormena sustatzen dutenak, baina horrek esan nahi du igogailuak eten egiten gaitula. Igogailuak egiten du gure jario propioa, etxerako bidean, etenaldi bat sortu eta dinamika bat hautsi, egia da, beste norbaitekin akaso topatzeko, baina pentsa, ez duzu inor topatzen, ez lekua elkarbanatzen ez duzulako, ze espazio gehiago elkarbanatzen duzu, eskaiera denona da. Bai. Baino, norberak bere ritmoa makinak etengabe egiten duenean, gutxiago egiten dugu topo etxetan. Ez da egituz ondo nora iritsin edoan honekin, baino hausnarketa etorri zaite. Badago beste leku bat, konbertsazio interesgarriak sortzeko habilidadea duena, eta, niri etzait inoiz gertatu, baina agian ados egongo zarete, eta hau irakurri diot Landergar hori aste hontan. Gauza da, autoa izorratu zitzaiola, eta Garabiari deitu ziola, eta Garabia etorri zela bere bila, baino COVID-aren asuntoaren gatik, esan zion, ezin duzu nirekin joan Garabian. Ze ezin dugu elkarrekin joan. Eta esan zuen, zen neurri honek zenbat bizitza salbatu ote ditu pandemia garaian. Eta orduan jendeak erantzuten zion, ze pena, ze oso ez dakit, elkarrizketa politiak sortzen dira momentu horretan, eta Edoi Etxartek erantzun zion beak poema bat idatzita daukala, konbertsazio hoien inguruan. Garabiaren gidariarekin izandako. Garabiak jasotzen zaitunean, hor sortzen diren konbertsazioak. Nik bat egiten dut totalmente. Bai, ados zaude. Bai, oso ados. Igual da, segun ze kotxe daukasun eta zenbat aldiz gertatzen zaizun, aukera gehiago dituzula gertatzeko, ez? Baina bai, super ados. Dekot bat buruan, nola neuen oso botata, eta nola etorri izan, eta etorri nirekin biogoaz, eta nola jesarri nintzen, ez, han altu, normalean zure kotxean, ez, esoaz hain altu, eta nola iruditu zitzaidan, derbentek egunero egiten nuen bide bat oso desberdina, eta oporretan egotearen sentsazioa, eta berarekin momentu bat, oso intimoa esango nuke ganera, berriro ikusiz dudan persona bat, ez dakit, baina bai, justo badaukat, olako, bai. Eta hori, taksi gidariarekin adibidez, elitza izuek gertatuko. Ez da berdina. Ez da berdina. Ze gainera atzekaldean zoaz, badago muga bat. Orain, ibilgailua izorratzen bazaizu, matxuratzen bazaizu, gurua dator, zu ezin zara arekin joan, baina taxiak bai jaso zaitzake eta eraman. Ja, bai. Pentsa, ez? Eta goizeko 3etan kotxe izorratzen bazaizu, taxistarekin hor konversazio batzutan ere interesgarriak izaten dira. Baina niko ni gehituko nioke autoestopistena. Galdu dugu ikaragarri autoestop egiteko joera, bai autoestopa eskatzeko eta bai autoestopari erantzun emateko. Eta nik bintzat gogoan ditut 3-4 autostop bidai, oso jende interesgarriak kotxean sartuta, batekin, birekin oraindik harremana daukat. Ze polita. Bai, sare sozialei eskereta, tarteka elkarren berritxo bat badugu, eta baino autostop bidai hori eta gero, 3-4 aldiz ikusi genuen elkarre.
Bueno, hau, hausnarketa espazial, konversazional honen ostean, mai galdetu Bai, lasen. nire hortik gelditu nahi zebait, horrelako elkarrezketatan, nire horrelako ez lekuetan, ez? Eskotan busparadetan, aeroportuetan, badaude leku asko, bueno, ordu asko edo denbora asko pasa bartzara, eta bapaten sortzen dira horrelako magiak, ez? Zure historioak, Mireia bueltatzeko pixka, joilera, liburuetatik beti zuk sortutako baita? Danetik. Batzutan, bai, liburuetatik, ez dakit, oran gogoan dut nola Julio Cortázarren La noche boca arriba adibidez, da horietako bat oso argi datorrena egitura hori, ez? Da ordan lapurtutako horietako bat. Gero beste batzuk agian liburuek edo liburuetako historiok eman didate ideia bat, eta gero beste batzutan badira nik sortutakoak, bai. Eta batzutan hasta egiten dira ere beraien artean, bai. Seguro. Itxaspeko bihotzak. Bai. Ze taupadek, ze nolakoak. Bai, hori da, bitu, hor daude hitzak, daude lagunak ere, eta lana, ez? Eta itxaspeko bihotzak da Galtzagorri elkartearekin egindako areto literario bat. Miren Gillorekin batera egindako lan bada, lan asko inizen dugu ze batera, eta lanak ez diren gauzak ere bai, ez? Eta orduen, hor ere dago elkarren ondoan eta elkarrekin sortzean ikasten dana, ez? Ekipo horretan. Eta orduen, itxaspeko bihotzak bada, aurre eta gazte literaturan begirada feminista bat edo txertatzeko lan bat. Eta ibilbide literario bada, aurrak eta familiak edo ikastetxetatik datoz, eta ibilbide konkretu bat egiten dute oso ederra antolatutako espazio batean. Eta, bueno, esperientzia bada, azkenean. Osea, eduki oso intensoak, modu oso poetikoan esperientzia baten bidez eramaten dituzte azalean. Osea, ez da oso evidentea edo tematikoa. Naiz eta ikuspegi feminista zutabean egon, aurrak estatoz eta badoaz diskurso bat ikasita, azken bola honetan gorroto dudan sentsazio hori gainera de, ez mesedez, ez buruz ikasitako gauza gehiago, ez. Osea, pixkat benetakoagoak ez izan gaitezen bestela estoa mal. Eta orduen, hori da hain zuzen be espazio bat non plana beste bat den, osea, bestera batera gertatzeko. Zuk uste duzu, kontatzen duzunean edo dugunean, feminismo helburu bezala edo feminismo gauza, osea, funtsezko zea bezala? A ber, nik ez dakite esango nuke kontalaria beti dala bera dena, ez? Edo horlako kontalariak erakartzen nauteni, ez? Ba, ikusten duzunean, entzuten duzunean, ari zarenean ikusten bera, ez? Osea, pizkat. Nire kasuen feminista izatea da oso de base datorren kontu bat, horren ezin dut ipinita kendu. Ez? Ni naz, orduan kontatzen dudana, zipristinduta dago horrekin nahi eta nahi ez. Baina ez zait gustatzen adibidez eskatzen didatenean, egiteko igual, ez dakit, oso evidenteak diren gauzak esaten, edo ez literatura edo auskotasunaren, ez dakit, jari hori edo joaten danean, azkenean, ez? Enkarguzko esloganak, ez? Bai, edo oso lan itxiak gelditzen diren historioak eta ez dut ama enkorsetatuak ideia baten edo, bai. Hitzak josten. Bai. Horretz hartu eta... Bai, egia esan da, asko gustatzen zait niri jostea eta korapilatzea hitz egiten dudanean erabili behar ditudan bi hitz dira, edo zer azaltzeko, ez? Eta hitzak josten, azkenean olako tailerretan, nik beti esaten dut, nik literaturari buruz, hau gure artean, baina nik askorik ez dakirala. Osa, ni benetan irakurle bat, gustatzen zaiona irakurtzea. Barkatu, hau gure artean, Entzule mesedez, jetxi bulumena. Beste aldera. 2 minutu eman, bai. Entzun beste aldera. Ez aldatu irratia, jarraitu naiz irratien, baina volumena jetxi momentu batean. Kontatu behar diguna guretzat bakarrita. Bai, osea, ez dakit askorik, nien aditua literaturan, edo, ez dakit, ez dut uste nire tailerrak ondo doazenik horregatik. Uste dut benetan hitzekin eta harremanetan
nazela trebea. Eta orduan hitzak josten da azkenean, tailer horietan batzen garenon hitzak nola arilkatzen eta bakoitzari bere lekua ematen gauza zoragarriak gertatzen diren, ez? Eta nola jendea sentitzen garenean ikusia, errekonozitua, entzuna, bueno, pues de repente esatezu, igual ingotzet kasu honi eta irakurriko dut esto que está diciendo, ez? Eta pizkate hor. Eta hitzak jostearen plazerra, Azkenean ez da hitza bakarrik ez baizik eta disiplina ezberdinak, jario ezberdinetako etortzen diren gauzak, josi, lotu, askatu ere, batzutan, berreskuratuko dut, etorriko da, edo ez. Adibidez, uste dut, duen dela gutxi berreskuratu duzue, Uribarri Atxotegi eta zuzeu, maitasunaren materia lak. Ipuin dantzatua, dantzaipuingua. Asko gustatzen zait hori. Hori izan zen, egia da ni hasi nintzela igual umeentzako kontatzen eta helduentzako oso momentu puntualetan egiten nuela, baina gustatu egiten zitzaidan pilo bat. Eta orduen hasi nintzen, hori pixkat bultzatzen edo nire burua eskaintzen gehiagotan horretarako. Eta ineban saio bat, deitzen dara ariak, josi, borapiatu, ariak. Eta gero, Durangon ospatzen da hitzez eta hotzez, entolatzen du irakurketa jarraitu bat, eta beti gai bat egoten da hor. Eta urte horretan maitasuna zan gaia. Eta orduan eskatu doztien, beti egoten da horretaz aparte, itzali bat, edo ipuin kontaketa bat, eta orduan eskatu zidaten mesedez eiteko ipuin kontaketa bat maitasunaren inguruan. Eta hori izan zen apirilerako. Eta martxoan justo nik egin nuen ariak saioa Durango liburutegian eta zanien. Barriro beni eta zerbait desberdina, josi beharko dut. Eta orduan neukan hor, olako gogo bat jolasteko, eta esateko, aitema dute hau norbaitekin, eta esaten nuen, zer, eta orduen antolatzea izan zen, musikari bat, edo baina eske, me apetece algo un poco más complicado. Eta orduan esan, eta orduan pentsatu nuen Uribarri Atxotegi. Esango diot, gogoa duen hau egiteko nirekin, ez? Eta esan nion zein zan gaia, eta nik nondiken nahi neban eta bera dantzatzeko prest egongo tezen, ez? Eta ilusionatu egin zan, eta orduen elkartu ginen, hori zerk nahi dugun kontatu, ez? Bakoitza bere disiplinatik, baina elkarrekin. Eta ingendun. Maitasunaren materialak, eta gustatu zitzaigun, eta orduan alizen dugunetan errepikatu dugu. Eta gustora egiten dugun saio bada. Juten dian hasten, erantzak eta ipuinak? Momentu baten bakoitzak bere tartea du, eszenan gaude denbora guztian batera, eta badago konversazio moduko bat. Eta gero bukaera runtzia hor ustartu egiten dira fizikoki esan digun edo. Eta okiko dugu aukera laiztertzen ikuset ikusi, maitasunaren materialak laizter ikusteko nun bait? Baitu, gabiz, zaldibin egiteko, justu izan behar zen igande honetan, baina, gauzak direla eta mundua. Gauzak, kontzeptu etereo bezala, bai? Gauzatxoak. Otsailerako eitziko dugu, baina esteko data zehatzik, baina hor egongo da. Eta gabiz hor beste ate batzuk jotzen, nik uste dut udaberrireko gertatuko dela. Da nik aurreratu dezaket martxoan haue gure artean, entzun beste aldera. Martxoan ahoz jaialdian egongo dala. Tolosan, Ordizin. Baina ez esan inorri, etorri. Eta gorateriz da, aipatu dugun bere dantzari laguna, Uribarri Atxotegiri proposamen hori inzuenean gogoratzen nola ditzen dugu hemen BBB. Venga, bale. Horrelako proposamena jasotzen ditugunean dago BBB, venga, bale. Nola esan esantzez? Egia da, ez? Politxe izen zan sortzeko momentua ere, bai. Ederra. Eta, ez dugu kitu gaindik elkarrizketan, Mireia idazle, ez? Ui! Gauz esan, izut, adiz esaten zuen, ze dagoeneko, esan diegu gure entzulei onuntza entzuteko, jaztira ibeste aldera entzuten.
Ja, bueno, justo ez daukat oso nire burue horretan, Osa, holan ez dakit nola esan, ezagutzera ematen edo hortik. Baina, bueno, egia da, egin dudala, bai. Eta egingo dudala. Legado hortxe da. Egiten ari naizela. Egiten ari zara? Bai. Lehen aipatu duzu, ez? Legado horri garrantzia, edo, bueno, gauza guzti horiek itatzi behar dira, edo nola edo ala isladatu behar dira etorkizunerako, edo, ez? Bai, egia da, eta badaukat hor, Osea, egun nintzen 6 urtez lanbide heziketako irakasle moduan lanean, eta utzi nuen hori, behar nuelako berriro buelta hau, nik esate dute moduan karreterara, ez? Eta plazetara, eta... Baina, bueno, bertan egon nintzen bitartean, gauza batzuk ere gero eta argiago sentitzen dituzunean, bueno, pedagogiarekin lotutako posizionamendu batzuk, edo irakurketa batzuk, eta hori esateko beharra, ez? Eta egia da gaur egun egiten ditudan lanetan ere, nabiela klaustro batzuk akonpainatzen, euren prozesuetan, eta oso gustora nabiela lan hori egiten, ez? Irakasleekin lanean. Eta badago, edolan como gai zutabe batzuk errepikatu egiten zaizkidanak, ez? Eta, bueno, pizkate, bueno, emozioen inguruan gaur egun dagoen ere, holako ez dakit merkatu edo beharrez, emozioak lantzeko, eta ez dakit nik zer dan emozioak lantzea, ez? Eta nola bihurtzen diren azkenean gai horren aitzakiz, pizkate, aurrak eta gazteak robotizatu egiten dira, eta nola benetan, lehen esan dute moduan, pedagogia harremanen artea baldin bada, da hori gidatzen dagoen persona egon behar dalako oso kokatua, ez? Eta, bueno, horrekin lotutako hainbat gauza badekoa idatzita oihalkietan, eta orduen, bueno, nire ilusioa da momenturen baten horrek ordenatzea. Bai. Lehen esan duzu, barkatu mai, badagoela, askotasun hori idatzita usteko beldurra. Bai. Zuari zara idazten, berazuk beldurra gainditu duzu. Bueno, esan daigun, eriketa konstiente badela. Bale, zenik galdetu behar nizun, trukoren bat badaukazun. Ez, baina ariketa konstientea da, bai. Osa, momenturen baten esaten duzunean, hau, eske egia da, hau, egin behar da, bestela, bai. Bueno, beldurretatik gauza politiak sortzen dira baita, beldurrak badu... Zergatik konektatuko, pasaden astean irakurri nuen artikulu bat, azken garaian, bai hezkuntzan, bai inkluso artean, espektadorea edo ikaslea bihurtzen ari dira esponjak, eta ez filtroak. Eta ze garrantzia dauka filtroa izaten, jasotakoa gero atera, nola edo ala, oparitu beste bai, zure filtrotik pasata. Hauskotasuna bai daukagu kontzeptu hori oso argia, baina badirudi azken garaian galtzen ari dela, eta esponja hutsak garela. Bai, totalmente ados. Bai, eta eskolak, esango nuke, horren fabrika argiak direla. Bai, eta gero, gertatzen dena da, nik esan diot, nahi dugu ume eta gazte kritikoak, ez? Baina ez gurekin kritikoki. Osa, ez, gurekin kritikoa diren edo kuestionatzen dutenean guk esaten edo egiten duguna, orduan ja, inkomodo egia da, ez? Orduan, ez dakit, orduan zetaz ari gara. Osa, zein da kontu, ez? Eta horregatik, benetan esateot, uste dute, ez dakit, bueno, talde baten aurrean jartzea zaila dela. Eta hori errekonozidu egin behar dela, ez? Baina benetan kontutan hartuta zer dan suposatzen duena. Hori konturatu zara azken 3 asteetan edo ipuin kontalariak ez dira etorri. Bai, konturatu nahi. Beste artista motak, baina ipuin kontalarik ez, eta ostirala da. Bai, asarren nago. Bai, gero ez du dela berdin deskantzatzen, ostiraletan. Aurten lehenengoa. Aurten, bai? Aurten lehenengoa. 2022ko lehen ipuin kontalaria. Urte berrion. Ipuin berrion. Gainera uste dut nire urtea dala hau. Bai? Ez dut esan, baina konbentziduta nago. Ai, ze ondo. Ze ondo. Eta gaur besarkada eguna. Egia da, eta besarkadaren nazioarteko eguna. Orduan ipuinen bat uste duzu kontatuko digula? Ez, que kosta zaiz. Bai. Bueno, venga, vale. Bai. Beira, bazen behin Bizkaiko kostaldean gidatzen zebilen bat. Eta geratuta zegoen, zita bat zeukan. Bizkaiko herri txiki batean, kostaldean. Udako egun bat zen eta bero handia sentitzen zen. Baina
nahiko lainotuta zegoen eta jende gutxi zedilen plaiatik, eta orduen, zitarako egun aproposa. Zan. Elkartu eta aspaldi ikusi gabe eta, hasieran pixkat, nola agurtu ez, gerturatu ez, non jesarriko zarazu, non jesarriko naiz ni, eta urduritasun horiek pasatu zirenean, elkarrizketak martxa hartu zuen. Eta gidatzen zioan bitartean, pentsatzen, alegindu zan gogoratzen, eta momentu horretan, bere aurrean jesarrita zegoenean, adi begiratzen zituen bere keinuak. Eta gaur egun, ez da gai esateko momentu horretan, bazkari horretan, zer bazkaldu zuten. Ez daki tortilla patatana, tomate entzalada edo zer bazkaldu zuten. Baina bai gogoratzen ditu bere keinuak, bere ahotsaren tonu zehatza, bere begirada. Kafearen ordua heldu zenean, hitzek bajatu zuten erritmoa. Eta begiradek eta keinuek indarra hartu zuten. Halako batean besteak esan zion, bainu bat? Bale, venga. Eta bajatu ziren plaiara. Eta ez egoen inor. Arropa kentzen hasi ziren, eta aspaldi ikusi gabeko bere gorputz biluziarekin txundituta gelditu zen. Izan ere, konturatu zen aspaldi biluziek ikusi gabe egon ere, bere eskuek perfektamente gogoratzen zutela bere gorputzaren neurria. Eta uretan sartu ziren, eta bainatu ziren, eta uger pixkat egin ostean atera ziren. Eta euskitan azala zikatzera jesarri ziren. Orduan, batak besteari harritxo txikiekin ibilbide bat egin zion zilborretik bera. Eta besteak dardar egin zuen. Eta begietara begiratu zuen eta horrekin batera esan zion. Azkena uretan sartzen danak geroko ardoa ordainduko du. Eta korrika joan zen. Eta bata beranduago heldu zen, orduan geroko ardoa ordaindu zuen. Baina badira zu batzuk, txikiak izan arren, kantauri itsasoaren hotzak ere, osten ez dituenak. Eta egiala gezurra, begien artean... Plazer bat, Mireia, mila esker. Ke guai. Bakizu 3., 4., 5. kafea hartu nahi duzunean, hemen daukazu lekutxo bat. Ze ondo. Mila esker. Oso eskertuteni, da oso posik, noie. Oso gustora. Hitzak hor eramango ditut nunbait. Zui eskerrak, kakapile. Eta izango du. Hori da, laizter ikusiko dugu elkar. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko Mireia Delgado. Aio.
ondartza epel eta sakon musika giro honekin aurrera egin behar dugu. 5 minutu arratsaleko 5 izateko eta dagoeneko bidaiatzeko prest gara gaur ohiko ordenari buelta eman diogu, baina bide berdinetik ariko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. The story's right, the story's true. I would not tell lies to you, like the promises they did not keep. How they fenced us in like sheep. They said to us, come take our hand. Set us up on mission and they taught us to read, to write and pray. Then they took the children away, took the children away, the children away. Australiara bidaiatu behar dugu Angel Cuerdorekin, eta egia esan australiar musika sorkuntzak pentsatzen lekutara eman gintzakeen, baina Arki Rauken deituk Children Away kantu beti etortzen zait burura. Bueno, Australia beste modu batera ezagutzeko konpromiso eta beharrean ere badelako Australia beste modu batean ezagutzeko musika ere, eta hau aukeratu dugu. Angel Cuerdo, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon, ze musika sakona, ze hausnarketarako aukera ematen duen. Eta bai, bere doinu triste horrekin bada mezu bat, ezta? Oraindik ere, zoritxarrez oso egunean dagoena, bertako aborigenen eskubideak, egoera, eta bai egia da, zenbait tokitan, topatu zaitezke, ez da nolabait argizpi batzukin, nolabait aborigenak ere, beraien bidea 21. mendean berregiten hasiak egongo barira bezala, baina beste kasu askotan ez. Beste kasu askotan zoritxarrez, tamargarria da, beraien egoera, galduak, 21. mendean, beraien egoera hortan, eta eskerrak ez da horrelako abestiei, eramaten gaituztena, berriro ere, gaia mailaren gainean jartzea, eta nolabait errebindikatzea dituzten eskubideak, eta baita ere, bergogoratzea, gogoratu egin behar ditu, gure gizarte aurreratu honek egin dituen ere sarraskiak, bai? Normalean, Angel Cuerdorekin abiatzen dugu ostirala eta eskatzen diogu, ari maite duta, gaur irauli egin dugu ordena, baina maite duta eskatu egingo dizugu, hori dagoeneko badagokizulako, beraz, zein da zure maite duta? Maite duta dijoa, egun hauetan, bolo-bolo ibili da Australia, Djokovic, tenislari famatuarekin, eta ni maite ditut, korrontearen kontra, ez bidaiatu, baizik eta ekintzak egin zen dituzten guzti horiek, ezta? Eta nik Djokovic hortxere kokatuko nuke, ezta? Olatua jarraitu ordez, eta egin behar dena egin ordez, beak uste duena egiten ari delako, ezta? Eta pentsatzet, gai aipatu dugu aborigenena, baina bere garaian ere, ume aborigenak beraien familietatik hartu legea teorian aplikatuz eta eskolatan sartu eta egin zituztenak egindakoak ere orduan ere pentsatzen zuten zentzuzko zerbait egiten ari zirela eta noski gero historiak beste kasu askotan bezala eta agian horrelako jendari esker agerian geratu da zentzua zutenak eta nolabait korrontearen kontra jotzen ari ziren horiek gehiago entzun behar zitzaiela. Momentu eta garai askotan jipoituak, mehatxatuak, salatuak izan dira, zesanik ez, eraiak, kartzelan sartuak eta eta gero historiak zorionez, kasu batzuetan, ez askotan, bere tokian jarri ditu eta atzerako begira dortan ostras, gaixua, ze arrazoia zuen, bai? Nik ez dakit, Djokovicek arrazoia duen ala ez, baina kasu askotan,
suposatzen denan horren kontra, agintzen diguten horren kontra, bide errazaren kontra, ez da? Beak ere, bazuen txertoa hartza, eta izu, intelislaria naiz, ez naiz hemen irautzaile bat. Orduan, nik irautzaien txokortan kokatzen ditut, bai? Ez, gerlari bat, ez? Baina bere irautza egiten, bere modura, ez da? Eta nire gustatzen ezkit horrelako pertsonak, bai? Eta izurri gora ipatzen ditut. Noski, batzuekin bat egingo dut, besteekin ez, bai? Baina eskerrak horrelako jendeari mundu aldatzen dijoa, eta kasu askotan oberako, bai? Back to their mother, back to their father, back to their sister, back to their brother, back to their people, back to their land. How the children came back. Children came back. All the children came back. Yes, I came back. Erra, Nik irakurritako bat, Angel, ez dakit egia izango den, ala ez? Bueno, saurazki baietze. Aborigenei momentu batean, zuen ala asko, pentsio vitalizia bat ematen diete, eta azten dute bere ohitura guztiak, alkoholismoa sartzen da, pentsio vitalizia horrekin, alkohola eta beste zerbait azteko kendu dituztena, edo galdu dituztela, ez dakit horrela jalaitzen dela, buelta ematen ari dela. Bueno, nik pentsio vitalizioarena ez dakit, ez da. Bai badakidana, laguntza asko dituztela, bai, nolabaiteko bere, egin dituzte, okzidentalizatzen saiatu dira, bai, nolabait horrekin, galtzen jundira, ez da, beraien bizi ohiturak, bai, nolabait beraien bizitzen hildoa, eta garbi dago, ez da, gizakiok behar dugu norbera izan, behar ditugu helburu batzuk eduki, eta pertsonak ja bere bidea galtzen duenean, bai, oso modu erraztean erori gaitezke drogatan, alkoholean, eta bar, zure bizitza zentzua galtzen ari delako, ez da? Eta zentzu hori izan daiteke edonorren kasuan, ez da? Izan aborigena, izan pertsona bestelakoa, nik zertarako nago bizitza hontan, zein dan ere helburua, ez da? Eta orduan, nolabait hori izan da, ez da? Bizi, milaka urtetan garatu zuten bizi modua, agian aspektu okzidentaletiken, ez duena bat egiten, bai? Baina, bere zuentzua zuena, bezi antolaketak, pentsatzazu ni matematikari bezala, Australiako aborigenak direla gizatalde bakarretakoak, nun matematikak ez zuen inungo zentzurik, zenbakirik gabe bizi ziren. Izendatzeko kopuruak, ez zituzten kopuruak, hau da, zuzemat semeala badauzkeztuta, komo que zen, ni dauzket, Aitor, Unax eta Xavier, hiru hauek, zenbakiak ez zekaten zentzurik, ez da? Abia puntu bezala, gaur egun, gure bizitzontan dena dago zenbatua, denbora, hasteko denbora, korreka eta presaka batetik bestera, hortiken abiatuta, orduan, nolabait, da, norberaren, nik hartzen ez beraien egoeran, eta zure buruko antolaketa guztiaren nolabaiteko aldaketa bortitza, ez da, zu guain egiten duzu, zure bizat dago antolauta modu batetara, eta guain egin barrezuna da ziaro desberdinan zerbait, orduan, horti dator batez ere pentsioaren interpretazio hori, nik ere ez dakit zehatz mehatz pentsio bat den, kontua da, aborigenak behartu zituela gobernuak euren bizimodu ohikotik kanpo bizitzera, alegia, erreserbetara edo hirietara etortzea eta espazio natural librean ez bizitzera. Azkeneko behartze hori 80ko hamarkadan ematen da, orain dela oso gutxiko kontu bat eta zari gara, ordura arte, hainbat aborigen bizi ziren beraien moduan.
behartzerako momentu hortan gobernuak ematen behartzen etxe hauetan, leku hauetan, espazio hauetan, kontrol politiko, administratibo hontan bizitzera, ez? Hortik pentsatzen dute izango direla diru laguntza horiek nik ere ez nuen horren berri zehatzik izan, baina Angel esaten ari zen honen arira, eta duzut psikologia sozialetik ere hau aztertu ere zerbait dela, gogorarazi zidan Australiako hainbat aborigenen realitateak, eta hemen ere esan behar da aborigenetaz hitz egiten dugula talde etniko bakarra balira bezala, eta ez, Australian talde etniko pilo bat daude, egia denek jatorri antzeko batzuk badituztela, kontinente, edo, irraldoi baten barruan zeudelako, ez? Eta hor ja, gero aldaketak, eta baina talde batzuk behintzat ezagutzeko aukera, eta alako parekotasuna sortu zidan askoz gizarte modernogo batekin, eta zan, adibidez, Mexikoko Quintana Roo lurraldean, eta hauek ez ziren indigenak, itzi denari naizia, Cancún eta bestelako turismo guneak kudeatzen dituzten gizarte mestizo hortaz, edo gizaki mestizoetaz, hispanoetaz, ez? Indigenak, bestelako hainbat migrazio, eta batez ere migrazio espainolaren ondorengoak, ez? Eta han egon nintzanean 2009 lehenengo aldiz, zegoen kazetari alemaniar bat, eta pixka lagundu nion, eta jarraitu genuen, ari zen artikulu bat idazten Cancuneko suizidio tasaren inguruen. Eta zegoen desoreka ikaragarri bat bertan, edo Mexikoko beste hainbat lurraldeekin. Eta bere tesia zen, eta horrelako oinarri, ikerketa oinarri batzuk zeuden, menpekotasunaren ondoriozko zerbait zela, alegia. Gizaki aberatsagoak okupatu zituela euren litoralaren, euren itsas ertzaren 50 kilometro, han hotelak eraiki, eta turismo ez jasangarri hartan gainera, menpekotasun hori behartua zen. Bertako lanaren, barne produktu gordinaren portzentaia ikaragarri altu bat, turismo aberatsago horren lan egitean zegoen oinarrituta. Eta horrek, prozesu konplexioen bitartez sortzen du sozialki alako trauma bat, trauma psikosozialak edo. Eta hau bera, bertan, suizidiorako joera sortzen zuen hori, eta gizartearen zoriontasun horiren horri batean zalantzan jartzen zuen hori, topatu nuen Australian aborigenen kasuan, ez? Zu pentsatu, euren bizimodua ukatu eta beste bizimodu batera behartu zaien belaunaldi pila. Azkenen definitzen da, tokiz kanpo sentitu eta identitatea galduta. Eta galdua. Eta zure arbasoak banandu dituzte. Zure anaiarrebak, akaso ez, baina zure osabaizeba eta gurasoen anaiarrebak lapurtu zituen gobernuak, leno arkirroki entzun diogun dituk Txilen hauek antu hortan kontatzen duen bezala, ez? Jazarpen polizial ikaragarriaren menpe daude, oraindik ere jasotzen ditugu berriak, non poliziak, estatu batutan pertsona beltzekin egiten duen bezalaxe, inungo erreparorik gabe, akatzen duela aborigen pertsona bat, mozkorra zegoelako, edo drogatuta zegoelako zerbait, edo hori gertatu gabe ere, esan dut ez da, eliteak justifikazioa, baino batutan hori ere ez dago, ez? Nik uste giro guzti horretan, Angelek dionez, guztiz lekuzkanpo eta guztiz, drogetan, alkoholan edo bestelako egoratutan, kasu batzuetan, ze badirudi hemen aborigen guztiak horrela bizi direla, eta hori ere ez da egia, baina horrelako egorak gertatu dira. Nik uste dela, zoriontasuna ukatu eta beste bizimodu batzutara behartu diren pertsona batzuk, eta hor gaia, konplexua da oso. Eta inigo esan duen bezala ez da, herritan, aborigena sartzen ditugu zakubenaren barruan, baina, aborigen izorrekin, eta gode, tribu, gizatalde desberdinak, eta, dauzkagu, iparralde tropikoan, Australiak oso ekosistema desberdina ditu, ez da dena bat, makorri irla hortan, oso fokalizatuta daukagu, outbackarekin edo barrukalde lehor, erdi semidesertiko horrekin, baina dauzkezu tropiko zonaldeak, dauzkezu hegoaldea, dauzkezu Tasmaniako irla, dauzkezu oso lurralde desberdinak, bentan aukera desberdinekin, eta nik adiez oso gogoan dut, ez da, batez ere Keynes zonalde tropikal horren inguruan, eukigen elkarre bizta aborigenekin, bentan izan zen, oso aberatsa. Beraiek ere, esan dezakegu, nolabait, egokitze hortan, jakin izan zutela edo, birmoldatzen esango genuke. Eta orduan, bere toki hartzen, gutako edo horrek egin behar izan duen bezala, egokitu, zure tokira. Onartu ala ez onartu, baina egokitu eta hoxe daukaguna, eta saiatu egoera hortan aldan hobetuen bizitzen.
Orduan oso harreman polita. Ordea, Outbackeko, erreserbaren batean egon ginenean, reakzioa zen oraindik oso itxia, oso presente zegoen, oraindik gatazka guzti hau. Eta pentsatu behar dugu, Australiar gobernuak, orain dela oso urte gutxi eskatu zuela barkamena, egindako sarraski guzti honen gatikan. Orduan, ez dala aspaldiko historio bat, oraindik ere oso presente dagoena, eta zeregin asko gelitzen dana. I'm trying so hard for you, but all of the moments I treasured. In the morning you won't remember. Don't know why you can keep it together long enough to try. Eta leheno musika azalpenekin aritu garen ez, askoz giro mainstreamegora joko dugu Jessica Mowboyrekin, baina, bada, Australian aborigenen alde borrokan dagoen jende horrek onartuko lukeen musika australiar mainstreama, bere ama aborigena delako, bere aita Indonesiako etorkina, eta, nasketa hortan, bizkat multikulturalagoa, naiz eta oso mainstreama dena, baina... Zago dena justifikatu beharra. Ez, baina, batean pasagea Arky Rose bezalako giza eskubideen defendatzaile amorratu batetik, eta, prozesua behintzat pixkat lehuntzen ari nintzen, edo azaltzen. Eta nik ere, aipatuko dut ez dugu akarrik aborigenda zitzengo, Australia oso anitza da, nokera asko ematen ditu bidaiatzeko moduan, bidaiatzeko arrazoietan, eta nik hoixerek aipatu nahiko nuke, ez da aurreko batean aipatu genuen, nik aspaldidanik errebindikatzen nuen, bidaiatzeko modu bat, toki askotan galtzear edo galduta dagoena, autoestopa izan daitekena, netzako bada, Australia, hortxe, zalantzan dabilen gazte horrentzako, edo ez hain gazte, ez da? Mani plantatu nahikenik, aukera oso polit bat, bagian, gastatu, aukidezakezun, bertarako bidaia ez da merkea, antipodetara zoaz, esaten dutenez, mentxe Euskal Herrian zulotxo bat egin, eta jarraituko bagenu, Australia, Zelanda berrien ingurun azalduko ginekela, orduan, bidaien luzea, nahiko garesti xamarra, baina, hasiko naiz gazte hori, eta agian, bidaiatzeko modu merke horretatik, ez da? Nik zalantzari gabe, animatu autostopen bidaiatza, zati, sorte aukiko duzu, eta bentan esperientzi politia bizia izan gozu. Bidaien iraupena noski, kasu honetan, ezin du izan, motza, ezin dezu Australiara joan autostopen bidaiatzeko aukera. Apresarekin bizi. Eta aste pare batean Australia zarkatzeko helburu auki, ez da? Orduan, denbora, behin bertan zaudela, esango genuke, bertako bizi modua eren kostua hemengoaren nahiko pareko txua dala, bere gora berakin noski, baina, modu hortara eta lozakutxo batekin beti pentsatu behar dugu, esate baterako, ez da, nahiko aspertuta dagoena hemengo negu, hotze, zaparradetatikan, gian aukera oso polita izan daitekela, bertarako, hemisferio aldatu, eta hemen negua, bertara udaran iristea, Udaran iristerako orduan, ojo Australiarekin, toki oso berotxuekin topatu gaitezkelako, baina bidaiatzeko bentan modu polita. Gero horrekin batera, bidaiatzeko hortan, ez da? Baldin badaukagu denbora desente, pentsatu behar dugu, 25 urte azpiko gazteentzat, oso modu errezan lortu dezaketela Espainiarrek, work and travel moduko bisa bat, nun aukera maten dieten, bidaiatzen joan, esan dugu, zergatik ez autoestopean, eta, tokian tokiko, ez da, hemen, matxa bilduz, Adelaida inguruan, beste batean, hartua jasoz, edo azukra, batez ere Townsville inguru hortan, bidai polit bat, eta auto, finantzatu egin dezaketela, beti ere, salbatuta, handik honeako, bidaitxo hori, ez da. Orduan, hori, aukera proposamen artean, gero, edozein adinetarako, aurrekoan barne eta aukerak zabalduz, netzako Australian egin daiteken beste bidai potente bat da, egian lasaitasun bat hartu, hortxe bidei tarte hortan, eta trenez bidaiatzea. Behin baino gaitan nahi patu zan dugu. Eta hor daude, bi
trenbide nagusi, agian luzena izango litzatekena, munduan luzenetako bat, seguraski, agian hirugarrena, ez da, transmongolianoa, transiberianoa, gero Kanada zeharkatzen duena, eta hirugarrena izango litzateke Australia osoa, Sydneytik Perthera zeharkatzen duena. Ekialde mendebalde gurutzatzen duena. Hori da, bai? Ozeanoz aldatu, mundu oso bat, mundu bakarti, nahiko bakartia, ez da, zeharkatzekoa, outbacka, batetik bestera, Indian Pacific, izena du trenbide horrek, 3 gau, 4 egun, lasai, elkar bizitzen, neko trenbidei, popularra da, ez da garestia, bai? Eta, baten dugun aukera, ez da, jendea ezagutzekoa, momentu horiek, bizitzekoa, lasaitasun batean, ez da? Bigarrena izango litzateke, Adelaidatikan, bai, hau da, hegoaldetikan, iparraldera Darwinera emango gintuena, gan famatua, hau garesti xegoa da, hauke bere formato... Nahiko garestia da. Garestia, luxuzko trena eta bai. Baina, outback hori, ez da, zeharkatzera amaten gaituena, garei bateko, outbackeko zeharkaldi, misteriotsu hortan barneratzen ziren pausoi jarraituz, ez da, ezkenen, orain dela nahiko gutxi arte, outbacka, izan zen, zer dago hor erdi alde hortan, ez da? Eta hortxe bibilizien esploratzaile munduan, Livingston bezala, beste batzuk, beraien zeharkaldi saiakera hortan, eriotza irabaziz, eta azkenen Adelaidatiken Darwinera iraino iristea, abentura galanta zan. Gaur egun, modu oso erosoan egin dezakegu, bai? Tren ospetsu hontan, jarrai dezakegu aurrekoan aipatu dudan bezala, autoestopean, edo zergatikan ez da, badago, autobus lina bat, baita ere zeharkatzen duena, nik ikusiak ditut, ez da, ziklistak, zeharkaldi hortan, kasu honetan ez nuke gomendatuko, gure neguan hau da bertako udaren egitea, bero galanta, distantzia... Inoiz kontatu dugu, baina desertu zentralera urbiltzen, jende asko hiltzen da urtero, beroak jota, ur prebisiorik gabe, ibilgailu izorratu, eta beraz, udaran kontuki behar da. Baina izan ditekera plantamentu oso polit bat, ez da, gure udaran bertako neguan egiteko, eguraldia suabeak, eta nolabait, abentura kutsu norebera bere buruarekiko lehia hortan, ez da, 4.000 kilometro, txipitxapa, iparralderako bidean, edo egualderako, aukeratzen dugun norantza horren arabera. Baina kontan hartu behar du, bainiko esan duna, sarritan, agian 300 kilometro, ziaro, bakardadean, hortxe, egon topatuko dugun, gasolindegi eta gasolindegian artean, ojo, hori bai, kasu hontan, kontu izugarriarekin ibili behar da, ez leheno aipatu dugun trenarekin, baizik eta bertan ibiltzen diren makro kamioiekin, hau da, road train, deitzen diote, hau da, errepideko trenak, izugarriak, 4, 5, 6 bagoiekin, amaigabeak, guk kasu hontan autokarabanen egin genuen, eta, horako batek harrapatzen zituenean, jartzen zituen dantzan, ez da? Hobezan gelditzea, pasatzen ustea, eta izu, aio pelaio, bai? Ez da gure kasua, ez da, bizikletaz joan da edo trenean, baino, autokarabana bat, edo kotxe bat erosi nahi duenako, kasu honetan izan dut, denbora nahiko luzerako, bertan oso ohikoa da, ez da, Sydneyra iristea, bertan kotxe bat erostea, bidai plantamentu hau abiatuko litzateke, 4 hilabetetik aurrerako bidai, pentsamentuetarako, eta, bidaiatzen egotea, urte bete, urte erdi gutxinez, ez da. Kasu hauetan, outbackak badu bere arriskua, ez da, izan ere, bertan, denotzako zoragarriak diren, kanguruak egoten dira, baina kanguruak badute joera gauean, errepide, egunean zer goxatu dan, errepide hortan, bere geldialdia egitekoa, eta oso arriskutsu izaten da, zu bazoaz zure bere bilean, noski gau ezoaz, argiekin, eta argiak liluratuta kangurantxe kieto geldituko da, eta zenbat istripu gertatzen diren, kanguru bat harrapatuta, ez da? Nun, kotxea matxakauta utzi dizu, betzat motorraldea, orduan, benetan, kontutan hartzekoa ez okurritu kotxen bazoaz,
bai, edo tokara ematen den alakoa, gauez gidatzea. Bai, gauez gidatzea. Guk makina bat kanguru ikusi genituen antxe, errepidean, pentsatzen dut gehiengo batean olako makrokamio batek harrapatuta, bai, horrek harrapatzen dutena, dauzkete olako bertan ibiltzen diren, bertan haut bakean bizi diren, jendeak eukitzen du oso prestatuta bere ibilgailua, baterratez ere, motorraren ingurune guzti hori, bestuta, eramaten duelako, bai. Hori izango litzake bidaietzeko moduen inguruan, ez da? Eta gero noski dago, autobusarekin bidaiatu dezakena, bai, backpacker moduan, ez da, eramango gaituena, turismo gune txotik, gunera, bai. Orduan, nolabait aipatuta, bidaiatzeko moduak, pixkat nik jungo nitzeke aipatzea, txokoak, ez da, nora jungintzezken, bilatzen ari garen horren arabera, bai. Zalde hartara barnean argi genuen aztezina izango zela munduaren amaiera aurrekon kontatu zidaten eta barkatu Angel, baina ez dakit egia izango dentzen, nik ez dut horrela gogoratzen, baina esan zidaten badirudi nik txikitan pentsatzen nula kangurok gezurretazko animalia ziala. En plan, adar bakarrak bezala, eta ez ziela existitzen, ez zala benetako animali bat. Mai, goiurik izan du adar bakarrak ez direla existitzen? Adar bakarrak existitzen dira. Ai. Kangurok ez dakit. Baina adar bakarrak bai. Nik pentsatzen menuen mitologiako piztia bat zela, holako zerbait, eta orduan ikusi nunean lehenengo diz kanguro bat, nire familia ustezula bihotzekoak emago zitela. Antxegatze zinela. Bai. Nien izabatzen, baina, sentidaten aurreko. Australia, joan barko zu deskubritzea. Bai. Bertan ikusiko juta, sekulako pena ematen du antxe, lurrean, kotxe batek besteak zapaldutako makina kanguru topatzea. Bueno, aiginen plan desberdin arabera, noski, esan gentzakegu bi plan orokore ingen itzazkela. Ez da bat, Australia zerbaitatik famatua bali bada bere, irla bada, da bere super mako kostalde horren gatikan. Batez ere, izango litzateke Melbourne egoandeago, hor Melbournetikan, Keynesira bitarteko kostalde, 5.000 kilometroko kostalde hortan, eguraldian arabera noski erabaki dezakegu, pentsa ezagun, ez da? Gure udaran juten balin bagea, bertako neguan, Melbourne egoalde hortan, hotz egin dezakela, ez da? Eta ordea, tropiko ingurutan, Keynes ingurutan, egon gaitezkela zoratzen, bai? Ordea, udaran jungo bagina, bertako udaran jungo bagina, tropiko inguru hortan, eta Melbourneen eta, egin dezake, bero goxo bat, bai? Baina iparraldean ordea, bero gehiegi. Bero gehiegi. Hor, jakin dezagun pixkat eguralde atletikan. Kostaldean, ez da? Kostaldea ezkenen, beti jasotzen ditugun irudiak, Australiako dira, bertako surflariak, bai? Eta, benetan hori topatzen da, ez da? Surfer Paradise, eta horrelako, tokietan, benetan, jendeak bizidu kostaldea. Gero kuriosoa da, ez? Zati, behin kostaldean zaudela, alako toki, flipante, ondartza zorarreoitako baten, ez ditu, oso polita da, ikusten dezu, tal, baina kontuz kokodiloekin, ez da, itxasoko kokodiloak ibiltzen dira, eta 6 metro luze dira, eta kontuz, ez da, bale. Barkatu, baina baita ere kontuz tiburoiekin, ez da, hemen, kostalde honetan, desente ibiltzen dira, eta bar, eta orduan, osondo, sartu uretara, ez da garazori, baina kontuz tiburoiekin. Barkatu, aztu intzitzaidan, baina kontuz medusekin, bai, zati, hemen medusa asko ditugu, batzuk mortalak, eta nahiko arrunta izaten da, ez mortalekin, baina, sorpresa txikiren bat eramatea. Eta, baina, hau ez altzan hain toki zoragarria surfeatzen, ondartzan ibiltzeko, ez da? Hor, egia da, arrisku horiek bertan daude, bai? Baina baita ere dago Australiaren esaldi famatuen, ez da dela no worries made. Ez kezkatu lagur, ez abil, egon santu, kezkatzen egon, sartu aiudetan, eta ia kasuri gehiengotan ez da ezer pasatzen. Gero, azten bali mazea, ez da aritik tirak, hor surflari bat, tiburoia batek, garrapatu zion hanka, eta ez da gizte, baina, zu uretara, zu lasai,
Australiako gora bera, gero modu berean, ez da, tropikoan zaudela, eta bar, esango dizu, munduan dauden 10 suge pozointxuretatik 9 australiarra direla, eta esaten dizu, ojo, hemen denetik daukau, edo armiarmak, eta bar, ez da, bueno, kontua da, gu bertan bostia bete ginen, eta ez kokodrilorik, ez tiburoirik, medusaren bat, bai, baina hori ere kontxan gertatzen da, ez da, bai, eta sugek eta armiarmak ere ez genituen ikusi. Horretarako joan bajokozu, bai, mentxe bezala, zoologikon batea, ikusi, bai, armiarmak, bai, kanguruak, bertan dira, eta beste makina bat, animali berezi, Pangea kontinentotatiken desberdinduta, bere garapen desberdin eramatuten animali guzti horiek. Ez da, oso gomendagarria, bertan zoologiko matera jutea, betentan oso desberdin egiten dalako, bai? Aspektu desberdinetan. Orduan, kostaldea da oso atxekina, oso bizia, ez nuke esango hemengo Benidorre eta inguruko kostaldea bezala, daude horrelako tokiak ere, bai? Nun gaztea juten diren, parranda botatzea, esaterako Surfer Paradise edo horrelakoren bat, netzako oso gustagarria, izango zen, Keynes iria, oso giro politxekoa, backpackerrak, adin guztako jendea, oso giro politxa, eta beste nolabaiteko puntu extra duena, iparralde horretan, noski, hain famatua dan Australiako koral barrera, toki magikoa, noski naturaren beste aspektu bezala gizakia suntzitzen ari dana, baino oraindik ere irudi bentan ederrak eskaintzen dituena, bai? Euskaldun ontzat ere, kostaldeko hortan, kontan hartu, hortxe ditugula Euskal Etxe pare bat Sydneykoa, eta beste Townsvilleen, orain dela urte desente, bertara, jondako hartzai, azuke kainabera, most eta juntzien Euskaldunen ondorenak, orain diken ere batzuk, Euskara pikin bat mantentzen dutenak, eta betan jendea begikoa dena, bai? Orduan hori izango nintzeke, nolaiteko kostaldea, orokorrean, aipatuko genuke, ekialdea dala, nolabait turistikoena, gero izango genuke nolabait mendebaldea, perzaldea, ez da, antxe, esperientzia desberdinen bila joaten dan hori, izan dikena, mendebaldea, edo iparraldea, Darwin eta bertako gune tropikal, orain diken nahiko basati horiek, kakadu parke nazionalak, eta, bentan, toki, badiru diena, hau zan, kolonizatzaileak iritsi baino nahoko Australia hura, galdu nahi duen horrentzat. Gero noski dauzkagu hiriak, netzako munduan baldin bada hiri magiko bat, bentan gustagarria, da Sydney. Sydney nien gunitzeke, eskotan galdetzen, hiriren bat da hiri haundi bat nun bertan bizitzen geratuko zineken, Sydney ez da batxarra. Jendeak nola bizi duen, bentan jende aktiboa, paisaia, noski, kirola egiteko, denetarako, bentan joan beharreko toki bat, gero Melbourne ere asko gustatzen zait, aspektu kultural hortan oso bizia baita ere, Adelaida gian seriosoa, baina, gian ardoa, eta gustatzen balima zego, hemengo Herrioxan nantzea, bertako mastitan galtzeko aukera ematen duena, baina netzako nik benetan nola esperientzi politxa, eta azkenen motxilero moduan bideatu nahi duena, gelditzen da Keynes bezalako tokitan, motxilero eta gaztez josita, eta beti bada zerbait. Benetan giro, goxoa eskaintzen duena, ez da hiri txikia, baina bai ematen du aukera, bertako kostaldeko egune hortan makina jendekin topatzen zea, eta giroa ziurtatua, eta toki bentan ederra. Espero du gure entzulek apunte guztiak hartu dituztela, ze eman dizkigu bazpadeko zertzela da asko, norberak bere plana nahi bezala antolatzeko. Angel Cuerdo, eskerrik asko, horrela egin behar dugu. Eskerrik asko, nik jarraituko nuka australetza. Bai, pentsatzen dut. Ez azpikarte eta izu, eta beste gonbidatu guztiak zer. Aizu, datorrenean Australia 2.0 egin dezakegu, Arazori. Bai, eta benetan gaur bota ditugun zertzela doiek berreskuratu, eta bakoitzean pixka basakontzen joan gaitezke. Eta kaso, Sydneyko eskaletxearekin ere harremanen jar gaitezke, ze aspaldi hontan COVID-arekin nahiko geldi dabiltza, baina badakit gauzatxoak egiten hasi direla, eta gauza derra gertatzen dira bertan. Plana eginda. Eskerrik asko, Angel. Ondo izan. Adio. Agur.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. This land is your land. This land is my land. Eta segituan Kontxita eta Marimirekin izango gara, noski Donostiako danborradaren inguruan hitz egin behar dugu, eta festen inguruan orokorrean. Ez dakit kontatu dizuegun, baina guk ere badugu gure txakalaldia hemen, Tolosako inauteriak ofizialki gertatu ez direla gaur baieztatu digutelako. Baina tartetxo hartu nahi dugu, hain zuzen ere, saio hontan oso zale garelako gramofonoa saioarekin, joan den urtean, giro batean, eta urtean, joan den larun batean abiatu zen, beste giro batean izango da, eta nahi genuen hartu tartetxoa, Estitxu Pinatxorekin, bestetan musikari bezala agurtu izaten dugu, gaur irrati gile bezala agurtuko dugu, gure lankidea, Estitxu Pinatxo, arratsaldeon. Arratsaldeon, kuadrilla, zer moduz. Ondo gara, eta zu? Ongi ederki, hortzila, eta asteburuari begira. Asteburuari begira, eta dagoeneko esan dezakegu bihar, okeraz banaiz, 9:00 gramofonoaren bigarren atala entzungo dutela gure entzulek, ez da? Hori da, bai, bihar hilaren 22, eta pixko bat, atzoko biharko egunez, biharko efemerideak errepasatuko txegu. Pixka bat aldatu da gramofonoaren formatua, joan den urtean, eta horren inguruan eraritu ginen, zure lanberria aztertzerakoan, zentsuraren inguruan aritu zinen, ikaragarezko ikerketa lan antropologikoa, eta oso sakona, baina horrek ere pentsatzen dut, mugatzen zaituela azkenean zentsuraren kantuekin aritzera, eta aurten esango dugu, pixka bate askeago izango zarela nahi dituzun giroetatik edo ibiltzeko. Bai, hori da, joan den urtin, zuk errandu duzun bezala, azkenian lanketa hundi egontzen atzian, mardul, sakona izan duzen, eta saioak ere, nik erranen nuke alakoxiak zirela, mamitsuak, eta baina aldi berian horrek ere, ni naiz inongo aditua, azken batian ni naiz afizionatua, eta zentsurak kezkatzen indun, eta nolako, interes bat gaiarekiko, eta hortan, zentratu nintzen, ez? Baina, seguru aski, aditu batek eukiko du, nik bino, zer erran handiagoa, eta gaiak igual emango lioke, baina egia da, ni onaino aletu naizela, eta hori izan zela, hasi eta bukatu, egin genula. Eta aurten, bai, zukeratu duzun bezala, igual honek ematen didala, aurtengo tematikak edo, bai aukera ematen didala, pixko bat malgutzeko, edo baitare izango da saio bat harinagoa, freskoagoa, eta ez dakit, zabalagoa kaso, ez? Larun batero, aste honetan ere gure kuinetan eta entzun dugu, aurreko larun batetik 9:30 izango da, ordu erdiko iraupenarekin, Estitxu, biharko saioari begira zerbait aurreratu dezakegu, badakizu edo nolako izango da? Spoiler. Bai, errandu da bezala bihar hilaren 22 denez, pixkoat zentratuko gara, egun horretan gertatutako gauzetan, ez? Eta saioa irekiko dugu Sam Cookekin, orduan, aipatzen didazten estilo beltzori, nik uste dut beti egoten dela presente, nahi gabe egiten dute. Bai, ez da? Bere kabuz gertatzen da. Bai, hombre, azkenian ez dakit. Atetzen dire, ez, bilatu gabe, eta bilatzen baldi badituzu, pues gehiago. Bino, bai, saioa irekiko dugu Sam Cookekin, biharko egun ez jaiozelako, urtarrilaren 22 batez jaiozen, eta, Sam Cooke izan da soularen, edo genero hortan, izugarri garrantzitsua, ez, eta ez bakarrik abeslari bezala, baizik eta, izan zen nahiko artista nola atipikoa igual, ez zelako bakarrik abeslaria, baizik eta
baitere bere kantak idazten zituen, ez, eta igual garai hartan eta soul musikan eta etzen ohikoena. Igual gehiago aritzen ziren interprete lanetan edo bion, Sam Cooke baitere, bere kanten konposatzailea zen, bidez hori bakarri baitere diskotxe bat eta martxan jarrizun, eta bihurtu zen, bere izan zen lehendabiziko musikari beltza diskotxe bat martxan jarrizuna, eta berekin hainbat artistek grabatu zuten. Orduan, gero agitz gazterikan hiltzen, olako gainera, oraindik ere sobera argitu gabe dagoen egoera arraro batian, eta bai, berekin irekiko dugu saioa, gero baitare solaztuko gara, Paul Simonen inguruan, 85 Hego Afrikan grabatu zuen, Hego Afrikako musikari batzuekin grabatutako Graceland, bere albumaren urteurrena delako, eta Consuelo Velázquezi baitere omenaldi txiki bat, baitare, biharko egunez hiltzelako, orain Bruzarinez, amazazpi bat urte edo, hiltzen Consuelo Velázquez, Mexikoko pianista, Bésame Mucho, abestia idatzizuna bertzeak, Bésame Mucho da munduan dagoen kanturik versionatuena, ala erraten da, bai, 20 bat hizkuntza bino gehiagotara itzulia izan du da, eta ingelesera itzuli zutenean Nat King Colek kantatu zuen, ingelesera itzulitako testu horrekin, orduan izan duzun olako, lortu zuen igual mundu mailako oihartzun hori, eta ordutikan, hori, 20 hizkuntza bino gehigotara itzulia izan du da, eta orduan, interpretatu dute, edo versionatu dute kanta hori, baina genero diferentetako musikari pilak, ez? Bai bolero estiloan, dino baitare pentsa Beatlesak eta dena egintzuten euren bertsioa, eta bai, orduan egingo diogolako omenaldi txiki bat Consuelo Velázquezi, eta bertuzen kontu baitare. Ikus dezakezuen bezala, Joan den urteko gramofonoa mardula zen eta ikerketa lan handia zegoen, aurtengoa esan du bere arduradunak pixkatarinago dela, baina konturatu zarete musika entzutea zaratago asko ikasiko duzuela musikari inguruan, euren bizitzen inguruan, eta beraz gu konbite hori luzatuko diegu gure entzulei, ondoren podcast plataformetan eta noski izango da, baina bihar gabeko 9:30 aukera izango duzuela gramofonoa entzuteko. Ez ditxu, Pinatxo, guk ere entzungo dugu, gozatuko dugu, eta ikasiko dugu, eta zu agurtzeko, bai, musikari handionen, Sam Cooken kantu honen azken tartetxoarekin esango dizugu gero arte, eta zeburuan. Eskerrik asko, eta zeburun zek ere bai. Izan ondo, aio. And I say, brother, help me please. But he winds up knocking me back down on my knees. Lord, there have been times that I thought I could last for long, but now I think I'm able to carry on. It's been a long time coming, but I know change gon' come. Oh, yes it will. Eta guagoaz aurrera gure ostiraleroko moduan, Kontxita Beiti eta Marimi Ugalde, agurtzera gor berandu xamar gainera, gero bronka otako digute denbora gutxi daukagulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ai, Kontxita eta Marimi, arratsaldeon, zemozo dete? Ni jotzen nahi nintzen. Arratsaldeon gaur festa giroan gatoz, festa giroan. Bona, bestela, pentsatuko dute ez, Kontxita eta Marimi beti dabiltza haserre eta gauzake salatzen eta... Ez, beti ez, hori ere egiten dute eta noski eskerrak egiten dutela, baina... Aspaldi honetan oso txintxo gabiltza, eta parrez eta ba. Bai. Beste, gauzik uzago egiteko zena zatzen diguen, bertan bera usten diguen.
Etorriko dira momentuak, bindi momentuan, kurso honetan, Marimi, Dena badakizu... datorren urteako berriro, dena datorren urteako. Badakizu Marimi goizean Kontxitak kezkatuta utzi nauela, zesan dit, atzo zegoela, Gabonetan baino tristeago Donostiako danborren faltan, pentsa? Enaiz harritzen, gaur ere Tolosako eta Tolosarrak eta inguruko herriak nahiko triste gongo dira, Alaxe gaude, bai. Zatik inauteria bertan bera utzi dituzte, eta zuk esangoia zuzer dan hori. Bai, bigarren urtez. Bakoitzak aldun bestela moldatu beharko du. Nik azkenean tambora da bat, nire balkoian egin nuen, arrazaldean, iluntzan, eta nire bilobak eta danak etorri zidan aurrera, eta Donostiko bandera atera nun, eta, bueno, aldekinak egiten, eta barandi jakotzen norpi bi makillakin. Beraz, ez baldin badegu gure burua pixka bat alaitzen, gureak egin da du, eta ez dago posible. Ez dago beste remediori. Ez dago, ez. Bueno, neri egia esan, tambora da falta izatea, ikaragarrizko pena, hoi itxa da, pena. Eman dit. Eta sentitu dut, eta gainera pentsatzen dut ez dela egin behar, nik komprenditzen dut, momentuan bizikean. Baina nada ere, San Sebastian egunean, bezperatik hasita, bezpera eta eguna, eta gaua, eguna den gaua ere bai, ze potenteak izan dira nire bizitzan, baina nire bizitzen izan dira potenteak eskonduta gero, Keni eskondu horretik ez nintzen sekuran, San Sebastian bezpera batean, etorri Donostira Tambora ikustea, edo giro ikustea. Pasaien bizi nintzen, eta orduan Pasaitik Donostira juteko eta bueltatzeko gabean, ez egon horrela, ez dakit da, irurogei garrena markada baino lehenago, bai, zeuden autobusak, baino gabean eta horrela, ez. Eta gero izan zen, eskonduta gero izan ziren euspakizun ikaragarriak, eta benetan ze ondo pasatzen nuen. Eta gero... Bani eskondu baino lehen hori juntzan du naiz, Guretzako San Sebastian bezpera izaten zan osona. Bai, noski, San Sebastian bezpera. Kuadrilan. Ja. Eta gure... Afaltzea? Eta gure zenar gaia laguna, kuadrilla. Eta zein zan plana, Marimi? Plana zein izatezan? Ze ordutan jute zineten, oze... Eta gero, tamborra da guztea. Eta tamborra da bukatuta, juerga ona ekitea. Tamborra da kin animatuta, aztetik eta haizu. Saltoka eta dena. Bai. Bueno, ni joaten nintzen, nik afaria izaten nun beti, hori esaten zizuen bezala, eskonduta gero. Afaria izaten genuen etxean, lagunekin eta horrela, afaria hundi bat, eta normalean etxean. Kanpoan ere bai, baina asko gustorago egiten genuen etxean. Hori bai, baina bukare, peinarea Donostia junezkio, kanpoan egin beharra gendeka. Eta gero gabean, ateatzen ginen etxetik ordua eta inguruan edo horrela, eta gazteru bidera juten ginen. Orduan, egun hortan bakarrik sartu gindezken emakumeak, Bai. Eta orduan, gaztelu bidera. Gaztelu bidetik eskalbilera. Handik beste ilunpera, eta, bueno, oso. Eta gero, ni astemia izan ez beti, ikusten nun pizkanaka nola erortzen zen dana. Neri ere oixemea gertatu zain. Neri ere. Ikaragarri eta urrungo nian esan nahi zu hau, esan dezut hauan. Esan dezut hau, egingo bezala, eta, bueno, dauz pilo bat, eta ez zian gogoratzen, ez zuk esan dezuna. Erortzen joaten ziren. Baina hori da erortzea, hori izan erortzea benetan, eta batzoi lagunduta egiten genien etxera, eta gero, gelditzen ginen azkenak, eta goizeko 6etan, 7etan edo horrela iristen ginen etxera. Beti azkenak, bai. Eta gero,
goizeko 10:00etako iaumea prestatuta auki behar genitun tanborradara emateko. Umen tanborradara. Noski, bai. Eta, bueno, urten batean gelditu izan gea hotelen batean Donosti. Bai. Urrengo gunean, gero ikusko tanborrada. Ai, chica, ze nivela, neska, eske. Ke pijala, ez pijala. Aizu, egunen batean, urten batean, omizte urtetatik. Aizu, ondo intzen hori. Gaina, provintziatik goazenak hiriburuta geho isukitzu problema, bueltatzeko modik ez da hola, eta giratu, eta alkola, eta festa, eta bueltatzeko naiz izan modua, nola zauden. Oixe. Eta izu, eta Hotel Londres, edo Hotel Continentale, no? San Sebastián pena bere izenak ikuteko. Bai, oso leku ederra. Bueno, bai, egiten duen, dirua botatzen jun eta bakizu zeitetan orduan. Eltsitxua bete. Bueno, eta hola, iruditzen zizaizun, ez tala ondezeko, ez da? Txulapikoa urte osoan, ez da? Hori da. Noski. Bueno, gero beste gauzetako iten dezun bezala, orain? Bai. Orain kontatuko dut, pixka bat, ez naiz gehiagin luzatuko, nundi sortu zen, tanborrada. Orain ikusten dugu, eta ez pensa gauzak era asko aldatu dira nik hainbeste urtetan, baina hor, badago, 1856an ia konturatu ziren, gauza berezi bat egiten zutela, eta zeintzuk egiten zuten gauza berezi hori, neskak, beti bezala. Zerbait, beti bezala. Animatunak. Geisten ziren soldaduak urguletik, gaztelutik, geisten ziren urbila. Eta Donostiko neskatilak edo neskameak edo danadala, iturri berdinetara jutezien, 3 iturri zauden hor aldezarrean. Eta 3 iturri horietara juteziran, bai soldadu, eta baita neskak ere. Eta neskak hasi ziren, bere kupela zeramaten, urez betetzeko, eta hasi omen ziren, txoiten zuten bitartean, erritmoa jotzen, eta hori izan omen zan hasiera. Baina pixka bate zirikatzeko mutilei, ez da mutilei, soldaduei. Soldaduei, bai. Hori izan omen zan lehenengo astarna, Napoleoneko garaiakoa. Bai, lehenengo astarna. Eta orduan segertatu zen, urte batean egin zuten inauteriak aspalditik zeto zen Donostian, aspaldiko inauteriak talde asko zeuden, eta batzuk lorezainak oso politazan, gero kangrejoak, eta ez dakit ikusi dituzuen horrelako gauzak. Zuek Tolosan Donostira etortzeko inauteriak ez dituzue utziko, inoaz ere Toloseko inauteriak. Oida, ez dago Tolosakoa, zergatik beste artikoa dira. Bai, hautatu beharrik ez du izaten. Ez dago. Baina, larun bat arratsalden batean desfilea ikustea, joan izan du naiz, baina uadaia beste era, oso desberdina. Oso desberdina da. Baina, hemen egiten zituzten horrelako gauzak. Elkarte bakoitzak egiten zuen berea. Eta halako batean, bazegon elkarte bat, La Fraternal deitzen zen elkarte bat, eta orduan horiek antolatzen hasi ziren, horrelako otzea bat ateratzea, eta goizeko 8 arte ibiltzen ziren. Ateratzen ziren 3:00 baina kupeltxo hori, neskak orain edamaten duten kupeltxo hori, horrekin, olakoa batekin joten ziren ura bila. Hori ateratzen, hasi ziren, baina noski zeintzuk aterako ziren. Ja organizatuta zegoenean, gizonak. Gizonak ateratzen ziren. Betiko ateratzen, neskana gaizki ikusia, izango zangara jartzen da? Hori ziur. Horregatik? Eta begira zeite zuten, goizeko 3:00 ateratzen ziren,
eta bat ere uniformatu gabe, eta horrela oraindik, Eta joaten ziren, elkartetik ateratzen ziren, eta goizeko 8 biltzen ziren Narrika kalea eta Iniko kalea, hor badago gurutze bat, eta hortxe elkartzen ziren, eta zeren zai gelditzen ziren, sokamuturra zai. Bai, hori ere herri guztietan izaten daile, bai. Bai, hori herri guztietan, baina hori Donostina izan, sokamuturra. Bai, Aserretu gabe, Kontxita, bai. Hau da, pike eta Tolosakin. Bueno, ni pikea pixka eta apurtzeko, nik etxen ditut argazki batzuk, aipatu duzu inauteri Donostin, eta Donostin etzan ospatzen inauteria 50 hamarkadan, eta nireita juten zan karroza batzuekin Pentekostes desfilea, kainasieran, edo maiatza bukaren iten zan Pentekostes desfile bat, eta urte pare bat ola egon zan nire, eta kontratauta, porque Tolosan oso polita zan bere karroza, eta ditutarea juten de Romanos, ez dakizer, horrelako karrozak eskintzeko Pentekostes desfilen. Eta hemendik esaten dugu hortik hasi ziren Donostin ospatzen inauteri. Nere Tolosan bakarrik, Debekatuzunean Franco, Piezas de primavera salako. Izena aldatu. Bai, baino, Franco lortu etzuna. Eta... Hemen, badeude no zeu zer defenditzeko. Bai, baino, Franco lortu etzuna zea, COVID-ak lortu dolazkenien? Bai, oixe, hori da, Hala ere... COVID-a Franco bai okerrago, Okerrago. Hemen, Kontxita, hau akaso ez dakizu, Verano, ez oain ezerrez. Ez dakit, Marimik akaso gogoratuko du gehiago, baina hemen Tolosan, pixkat historialariak eta inauteriari bueltaka ibili direnek diote, hemen inauteriak ospatzen jarraitu zirela, naiz da beste izen batekin, inauteri zalen artean frankista asko zegoelako, eta horrela lortu zela. Eta haien artean arziprestea. Horxe, Marimi, ondo dakizuzuk bai. Niri kontatu egin didate, baina Marimik badaki. Oie egia. Zerti niri zitu nunda. Baina oso arziprestea, Tolosakoa? Bai. Ez itakoa. Tolosaldekoa, oion teite saber. Bai, parrokoa, ez da gite. Baina bida, lehen oion ez gogoratzen, burua berretortzen, baina ja, ordenadorea zartzen barra dago. Bai, bueno, dala, Horintxaren beitak eta gaizkia arangureneko indala guzti egitzuten programa bat Kontxita? Iziri buruak, bai? Bai, Marimi, Wenceslau Mayora izango da. Bai, izaskunen oraindik dauka bustoa. Wenceslau Mayora, exacto. Wenceslau Mayora. Zelako sermoia. Oiko elegantea. Ez, altu bat, mea. Oi izan zan. Nik ere ezagutzen hori. Jesus! Guk kolegiotik nesa nagusia igandero jun behar izaten duen eta gero gogo jardunak eta jarraitzen ginen behakin eta goran zerua, beran infernua eta gero baina izu guapo balin bazan, baina. Pekatu gutxiago. Aizu, inauterik entzen du nahi, guapo ez dago deitei. Izaskungo ermitan hau bere bustoa, ikusi nahi bauzu eberri. Oida. Bueno, Kontxita, segi bai, 5 minutu besterik izazkigu geratzen, Daniel Mentzuek eteten. Bai, orokorrean esango dizuet, egun batean, talde batek, frantsesak eta alde egitutenean Donostitik, eta gero inglesak Donosti erre, izugarria izan zen, zan gertatu zana, bakizute izan zen, demen Donostin gertatu zana, izugarria. Bai. Bueno, gero ia Santelmora eta ia sartzen hasi zanean Santelmo zutik gelditu zen, ez zuten erre, 31 de agosto kale hortan, etxe bat behintzat utzi zuten, eta Santelmora pega ina dago etxea da, eta hori Santelmo ere ezan errek. Eta erreko zan behar bada pixka bat, baina gauza behintzat gelditu utzi zituztenan. Eta Donostiko talde batek arkitu zitunan traje batzuk.
baina traje napoleonikoa komen ziren, eta orduan zer egin zuten, pensatu zuten, baina oterietan aterako ditugu traje hauek eta jarriko ditugu. Eta hori egin zuten, atera trajea jerenak, eta lehenengo aldiz, ia soldadu frantsesak bezala, inauterietako urte hartan. Eta badirudi, ja, izango zala, 1836 aurrera. Eia Donostia berriz ere egiten ari ziran, eta ia beste alaitasun bat zegoen, ia etxe erre guztiak eta ia konpontzen ari ziran. Eta hori izan omen zan hasiera. Baino, eta gero, egiten omen zuten despilea, soldaduak izango balida bezala, baino soldaduei iseka egiten, ez da burla egin nahian. Baina, bueno, burla egin nahi hori, gero gertatu zan, ni gazten nintzanean adibidez, Tamborrarako soldadua juten zidan, baina oso era militarrean, ez? Eta esaten nun, baina oso gatik ez dute egingo olako alaixeo historia hau, ez da? Osea, gustatzen zitzaidan musika ikaragarria, baina ez zitzaidan gustatzen beraiek despidatzeko era militar hori. Baina, gero, Sant Esteban musikagileak egizun, Donostiko martxa bat, baina gero handik oso denbora gutxera, 1960an, sarriegi idatuzun, oraingo Donostiko martxa. Baina honez hori bakarrik, baizik eta urrengo urtean, lehenbizi Donostiko martxa, baina urrengo urtean, Diana, Santiago, Iriarena, egina zitun. Eta 1900 arte horrekin segitu zuten. 1965an polka eta retreta gehitu zituzten. Baina pensazazute oindala urte batzuk, besterik ez. Eta orain gainera sartu dituzte beste abesti batzuk inauterietan beste talde batzuk abeste zituztenak ere, eta jotzen zituztenak. Eta komparsa de gallos eta... marcha de gallos eta gau ibilera, praxuarena eta hori denak nik uste inauteritakoak direla. Eta horiek eman diete berriz beste alaitasun bat. Eta gero nik uste dut ezinbestekoa izan dela 1980 urtean sartu ziren lehenengo emakumeak Kresalako tamborradan. Eta Kresalako tamborrada sartu ziren, baina urzaleak bezala, ez militarren trajeakin etrela, baina estilo nahiko nastuta zeuden ia talde batzuk eta 1900 aurrera ia ateratzen ziren elkarrekin taldeak eta Euskal Bilera ere sortua zegoen eta baino beti gizonezkoak. Eta gizonak eta emakumeak 1980an lehen mistoa izan zen, baina urtekariaren papera eginez, neskak, Gero, 82an, urtekaria dira ura eramaten zuten. Bai. Baina, handi bi urtetara, eskautik giak, horiek nahaztu egizituzten ia, traje guztiak. Eta neskak eta mutilak berdin jantzita ateratzen ziren, berdin zan. Eta gero, erabat orokorra, eta gainera konstituzio plazan, eta ikaragarrizko jai hori, eta dago, 1989an gertatu zen. Pentsatzen dute, atzogo izeko kontuak dira da, emakumeak. Atzogo izeko kontuak dira, eta guri arratsaldea gainera bota zaigu, baina agurtu behar dugu, dida batean, Kontxita eta Marimi, jarraituko dugu beste batean nahi baduzue danborradaren kontuekin gora eta bera, ze oraindik izango da, jaiekin. Hainbeste gauza daude, oso polita da, oso ederra da, eta emakumeak sartu gehan ezkero, danborradei eman diegu beste alaitasun bat. Eta hori horrela,
aitortu behar da, ala da. Lehen bakizute, tente, eta orain dantza denak egiten dugu dantza. Tamborra dantza. Bai. Bikote, muixuak bioi baina agurtu behar dugu izan ondo azte buruan. Aio. Gora Tolosa ere bai, agur. Maigo Juri agur, entzule agur, astelen arte! Keep calm and bigarren kafea.